Bueno, azkenean gure inguruan bada elkarte asko euskal mitologia lantzen duena, eta horietako bat Gentil Baratza elkartea, Tango Gentil Baratza elkartea da. Eta gentien etorreran izan ginen, eta kasualidadez, marimundukok azaldu zien tortu eta besteri zein ziren mariren koman sartzeko arauak, eta hori grabatu genuen, itzuli genuen, azpidatzea jarri genuen, eta partaidei bidali genien. Guk mapan markatuta genien ibilbidea, zer beek maparekin bakarrik irtetzen ziren, 93 bat kilometrokoa zen. Baina, lehenengoak, metara iritsi zenak, 93 egin zituen. Ui, 93 egin zituen koba guztietatik igarota? Bai, azkenean gu jarri genuen ibilbideak mozteko aukera asko zituen, mapak interpretatzen jakinezkero. Eta, Euskaldunak, hor bazuten plus bat, gehienak, edo, igual, ibilbide guztia ez, baina, Gorbeiako zona ondo ezagutuko zuen, edo Aizkorri inguru nondi joan zitekeen, eta orduan, atajatzeko aukerak zeuden. Beraz, trail puntu bat ere bazuen, horre. Bai, eta orientazioa, eta planifikazioa ondo jakitea gauzak nola egin, bai.